Ikusi egin beharko da, baina benetan, hasieran esan dudan esango dut, benetan horren besterainoko zaletasuna eta irrika eta konpromisoa baldin badu Zapaterok elkarrizketa eta akordioak eta lortzeko, bueno, ikusi dezagun, erakutsi dezala benetan egiteekin, hitzekin egiteekin, konpromiso hori hor dagola. Bere garaian, 1979ko Gernikako estatutuak hainbat tresna eman zizkigulako eskura, eta tresna horiek behar bezala erabiliaz, eta ez bakarrik herri administrazioek, Jaurlaritzak, Foru Aldundiek, udalek, ez bakarrik herri administrazioek, gizarte osoak, enpresa munduak, unibertsitateak, ikertzaileek, gizarte osoak ondo erabiltzen jakinduelako eta modu partekatuan erabiltzen jakinduelako lortu dugu 80ko 80-ko krisiari aurre egitea, errekonbertsio prozesu osoa eta iritsi geran ongizate mailara iristea. Beraz, autogobernua zertako, lehendakariak behin baino gehiagotan erantzun izan du, gizartearen garapena bermatzeko eta ongizatean eta ongizate hori kohesioan oinarritutako ongizatea izan dedin horrek hori lortzeko. Batek pentsa dezake, banik 7-1 defenditu nahi dut, eta oso zilegi izan diteke, baina hori benetan bideragarri izan daiteke hor bizi diren gizon emakumeen gehiengo batek horrela nahi baldin badu. Hemen bildugaren guztiak gaude egunkariko auziperatuen alde eta egunkaria proiektuaren alde. Ez guztiok modu bakarrean pentsatzen dugulako iritzi diferenteak eta desadostasunak ere izan ditzakegu, baina desadostasun horiek baino asko sendoagoa eta indartsuagoa da batasuna eta nolabait babesa hain zuzen ere egiten gertatzen ari dena eta egiten ari diren injustizia ikaragarria delako. Eta gure desadostasunak, diskrepantziak eta distantziak salbatzen ditugu, hor egonda ere salbatzen ditugu, eta horiek baino asko zindarra handiagoa du, bat egiten gaituenak nolabait aldentzen edo izan ditzakegun iritzi diferenteak baino. Audientzia Nazionalari etzaio besterik gabe burutik pasa egunkaria eta edo beste ez dakizen bat egitasmo eta esatea. Eta berak bere paperetan idatzi duena idatzi du. Eta orduan alde horretatik, eta ez du nahi inork pentsa dezan orain Audientzia Nazionalari nolabait Audientzia Nazionalaren erabakiak zuritu nahian edo justifikatu nahian abilenik, ez da gutxi horik ere. Esan nahi dut hemen etari ere beste gauza askokin erantzunkizuna eskatzen diegun moduan, kontu honetan ere nik eskatuko nioke ozen, mesedez, euskal kultura eta euskera bakean utzi dezala. Hori ere bai. Nik badakit arrobiek badituztela beren aldekoak eta kontrakoak praileitz egon edo ez egon. Eta arrobien inguruko eztabaida kultura ondarerik egon ezarren ere beste eztabaida bada. Nik errespetatzen dudana eta kultura sailburuari ez dagokiona. Kultura sailburuaren ardura zein da, hor dagoen ondare hori behar bezala babestuta egongo dela eta kalterik ez duela izango ziurtatzea. Eta hori bermatzeko ezartzen diren perimetroak. Bai. Eta perimetro horiek ezarri aurretik hainbat proba egin ziren, ikusita horko lerketek ze eragin zuten eta Europan onartzen den araua, une araua hartu eta hor ezartzen diren mailetatik maila zorrotzena aplikatu zitzaion eta neurriak hartzen dira une oro diputazioarekin batera eta batez ere diputazioari dagokio hor ikustea benetan guk dekretuan ezarri duguna betetzen den ala ez, sismografoak jarri eta lerketa bat dagoen bakoitzean neurtzen da horrek ze eragin duen. Eta onartutakoa gehienez ere 4 milimetro segundoko zera dardarizoa edo vibrazioa baldin bazan, neurketek erakutsi dute bat eta erdi hortik nekez pasa dela. Getariko justu handi baten lana erakutsi ahal izateko eta euskal diseinatzaile jostun modaren munduan dabiltzan hoientzat ere prestakuntza, formazio, ikerketa gune izan dedin.
eta alderdi horretatik, alde batetik eta bestetik iristen zaiguna da, benetan, bueno, beste puntako referentzia izan daitekela mundu horretan, benetan badagoelako ikusmina zer gertatzen eta ja behingoz museoak ateak zabaltzen dituen. Balentziaga oraindik ere erreferentzia haundia delako, haundienetakoa, Europan modaren munduan.